Aranguren telebistak aurkezten dizue Aran ipuinak. Akermendiko zaharra, Labiano. Emakume erromes batek, gau batean, oso historia krudela eta hunkigarria entzun zuen Donejakueko aterpe batean. Historia horrek Labiano herriarekin zerikusia dauka. Historia hontan kontatzen zen nola erdi aroan Gaskuñatik Santiagora abiatu zen emakume bat. Emakume hori diruduna zen eta ezkondu baino lehen Santiagora iritsi nahi zuen. Eta horretarako bere gurasoei baimena eskatu zien. Emakume dirudun hori, gurasoen baimena behin jasota, Santiagora joan zen. Eta bidean zehar ikusitakoagatik, erabaki oso garrantzitsu bat hartu zuen. Bera diruduna, jauregi batean bizitzen, bere behar guztiak azetuaz, eta hainbeste jende txiro. Ez zuten zer jatekorik, ez zuten zer jantzerik, zarpaiak bertzerik ez zituzten jazten. Eta bera, diruduna, eta denetatik haren eskura, beraien eskura. Orduan pentsatu zuen, hau ez da bat ere parekidea. Zeo zer egin behar dut. Eta neskame bezala sartu zen Amokain jauregian haiztu zen ere. Gaskuñan, bere jaioterrian, bere neba, gurasoak eta bere eskongaia bere zain zeuden. Eta bere neba, hau da Gilem, hasi zen bilatzen ea nortzegoen bere arreba. Mendiak zeharkatu, aranak, galderak egin alde batetik bertzera, pertsona guztiei galdetu zien. Eta azkenean norbaitek bere arrebaren berriak eman zizkion. Amokain jauregian bizi da orain, neskame bezala. Neskame bezala. Bera, neskame bezala. Berarekin hitz egitera joan zen. Aurkitu, berarekin hitz egin, eta berehala konturatu zen orain bere arreba. Emakume fededun, erabat fededun bihurtu zela, arras fededun bihurtu zela konturatu zen. Ez zegoen ezer egitekorik. Bera, ez zen berriro itzuliko, Gaskuñera. Eta orduan, ginen geratu zen zer egin jakitekorik eta hasi zen pentsatzen, hortik Akermendia ikusten zen. Eta Akermendi mendi horrek halako izena edukitzen du akerra, hau da, deabrua, han bizi zela erraten zelako. Mehatxukorra zen. Gau ez hartzera inor ez zen ausartzen Akermendia. Eta hortik, zuzurla bat bezala, zeo zer burura joan zitzaion. Eta zeo zer basatia bere baitan noizitu zuen. Ia, zer egiten ari zen jakin gabe, konturatu gabe, bere labana atera eta bere arreba hil zuen. Gilem, ospa egin zuen, eta arreba hilda geratu zen Amokain jaurgoran. Gure emakume erromesa, historia hori etzun ondoren, erabat unkituta geratu zen, eta pentsatu zuen, desbideratuko naiz, Donejakue bidetik pixka bat arantz joanen naiz, eta Amokain jaurgorarantz joanen naiz, non kokatuta zegoen historia ikusteko. Joan zen, Amokain jaurgora, erabat utzita aurkitu zuen, erabat, ia suntxituta. Eta handik paseatzen zen ibiltari batek, komentatu zion, hemendik gertura, Labiano herrian, Felizia dago hilobi batean. Nola, hain gertu? Orduan gure erromesa Labiarorantz joan zen. Eta arantz joateko,
Akermendi zeharkatu behar dut, eta gero janko, eta begira, ze polita den pagadi hori ere zeharkatu behar dut, eta denak azkaiuz beteta aurkituzun. Ur eragina oso nabaria zen, errekasar sendan adibidez. Ailegatu zenean herrira, aldapazokotik zandapera iritsi zen mokarte bat zeharkatuz, eta azkenean Baselizara ailegatu zen. Baselizan bertan, kontu handiz, hilobia ikusi zuen, hilobia nolabait errateko, kristalesko kutxa delako. Eta han bertan zegoen Felizia. Ai, Felizia. Unkituta geratu zen, eta zergatik hain unkituta. Klaro, bere zenitarteko batzuek desagertu ziren, inork ez zuen berriro gogora ekarri. Eta pentsatu zuen, Felizia, ziurazki izan da nire zenitarteko bat. Bai, ziurazki hil zena. Ai, ene. Labiano herrira berriro itzuli zen, eta iturri handi batean ezeri. Latxarri bat, iturri bat zuen horretan. Hor geratu zen, herriko dorreak ikusten, labe usaina nozitzen, labe asko zeudelako herri horretan, eta etzen konturatu baina bere ondoan, zahar bat ezeri zen. Unkituta zaude, ez da? Bai, ez da bat ere erreza, desagertuta zegoen norbait berriro ikustea. Hortik altzatu zaiatu zen, baina ezin, zaharrak begiratu. Eta bere niniak ikusi zituenean, zahar hori ez zela bat ere arrunta konturatu zen. Begi niniak ez ziren borobilak vertikala baizik, eta bere oinatzak hauntz baten bezala ziren. Ai ba, itxatzita, alboan, zahar honen alboan, eta zaharrak erdi zuzurlatu zuen berriro. Oso erreza da, gizakien pentsamentua nahastea. Batzutan, xusurra bertzerik, ez da beharrezkoa, bertzerik ez da beharrezkoa. Eta are farrigarriago, egoera hau egiteko, joku bat egin dugu. Gure erromesak ez zuen bat ere gogorik jolasteko, eta are gutxiago zahar horrekin. Baina ezin naiz eta saiatu horri txatzita zegoen. Akerrak adarrak okerrak ditu, ongi hauzkatzen baduzu, jarraituko duzu zure bidea. Baina gaizki egiten baduzu, akermendian geratuko zara nirekin. Zer uste duzue? Ongi ala gaizki egin zuen gure erromesa. Agian, ikusita daukazue akermendian emakume bat, okerrak ziren adarrak edo akerrak ziren okerrak zituzten adarrak edo okerrak adarrak, okerrak hauntzak? Nor da akerrak adarrak ez, nor? Bueno, ba ezpada, zuei ez gertatzeko oso ongi ahozkatu eta ikasi ahozkorapilo hori.